Nere atzean dagoen eraikin koloretsu hau Oñatiko eltzia da. Herriko musika eszenaren arnasgunetako bat, Antixena gaztetxea, gaztelekua eta herriko hainbat ederrenekin batera. Keia taldeko Ane, Inigo, Iker eta Egoitzekin egin dut hitzordua argitaratu berri duten Erregaia diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Keia taldea. Ane Arruti musikari zarauztarraren kantu zirriborroetatik abiatu zen Keia egitasmoa 2021 urtean. Ni banitun kanta batzuk, bakarrik ibili nintzen garaitik pilatzen jundakoak, baino bain ere grabatu gabekoak eta bain ere ezerrein gabekoak edo hor pilatzen juntzianak, eta egia da ez nula nahi leheno jotzen ditu bezala, akustikoan edo grabatu, bainekan gogoa kanto horiek grabatzeko zerbait iteko horiekin, orduan hasi nintzen laguntza bila, ez? Eta hola jo nun Ikerrena, Iker laguntzeko presta agertu zen, eta gero bere bitartez jo genuen Egoitz eta Inigo Ibarrondon gana, eta hola hasi ginen, nire kantu zirriborro horietatik beste forma bat ematen kantu horiei. Taldekideak batzeari ekin zion Anek, eta horrela iritsi ziren taldera Iker, Egoitz eta Inigo. Lauren artean borobildu eta grabatu dituzte lehen diskonetako kantuak. Egia hasieratik ez genula irizpideik markatu. Niken pasanien zirriborro bat beste musikariei, gaina garai hartan etxean geunden, oraindikan konfinamentuak eta zierre perimetralak eta alakoak zeuden. Eta nik grabatu nituen etxean gitarra eta hotsa, eta pasatzen nion bateriai, eta bateriak itezun bere proposamena, gero hartzezun bajuak, eta gero bi gitarra, Iker eta Bilok, bukatzen genuen kanta edo, eta gero hasi ginala lokalian biltzen, eta horiei beste forma ematen edo borobiltzen kantuak. Eta egia da hasieratik ez genula irizpidei jarri, ez rocka izango zen, ez popa izango zen, ez pixkat kantuak bakoitza kantua jungo dira banaka garatzen eta atea dana. Netzako era natural batean, zen ni azkenean rock mundutik nator, ez? Bizitza danean, nire bizitza musikal danean rock mundua mobi izan naiz. Orduan, esan leke oso naturala izan zela niretako akustiko kutsu hori eukain abestiak hartu eta base ritmiko rockero haua edo bat sartzea, ez? Hanek atzenean bihaldun oztanean abestixak Egoitze ritmoak sartuta eukan, bateixako ritmoak india eukan, eta lehenengo momentu apura delikaua, zatik ez da ditu Hanek ze espero eben, bajuarekiko edo ze esperoen ze ambiente espero eben. Orduan, nahi intentzinua, hasieratik esan zen, Hanek bihaldutako abestian, agerketazian ahotsak eta gitarrak, atzenean dela abestian esentzia hori mantenitia eta hori errespeteia, eta beti konposaketa, bajuan linean konposaketak asko hortan basaunitzen, beti ahotsa eta gitarria egiten errespeta egiten. Eta gisa esan da, ez dukagun oso klaro, ez guk bezka nondik nola fango zan, eta gisa Egoitzek eta Inigok bere euran zeilua jarri bebeia, ez, euran musika entendikeko eria eta euran erramintak, euran ikiko gauzak. Orduan niri berriz aiauxeten egan abestixak, jasian bastante abestiko gogorragoak, nik esperen nebena baino. Eta jagura geruaten eben, soinu astun nautara eta nahiko gitarra gogorretara abesti gehixenetan bentsat. Gure konposizioak eta danak enduta abestixa hor dau, hori atzenean importantia. Nik uste talde bat, atzenean bakoitzak aporte egin du bere zea, eta zur lehen ezagoz moura abestixak gubarik desberdinak esango zian. Etzian esango hain pisutxuak, ez egin eukiko ritmo horreik, orduan nik uste gara talde bat.
Musikalki rock kantuak dira Keia taldearenak. Moldaera ezberdineko rock kantuak dira. Base ritmiko pisutsua dute. Gitarren presentzia handia da, eta ahotsetan ere saiakera politak egin dituzte. Bai, egia da zaila dela, igual diskozua etiketa bakar bat jartzea ez zait erresa irutzen. Guk esate du rocka dela, bere zentzu zabalenean, da hola, errestu ite dugu etiketa hori jartzea, kantu batzuk jotzeko igual gehiago popea, beste batzuken estonerragoak edo lasaiagoa dira, eta rockakin komodo sentitzea. Hildo hortatik jarraituta, azkenean base ritmiko hori, Inigo eta Bixok baita, hortan mugitzen gara oso komodo, eta azkenean bada joera bat gura dela beti horra fango garen joera izaten da, eta azkenean emaitza normalian behintzat izaten da hori, rock pisutsua zuzan duzu moduan edo ritmo astun horrekin, Apuratore esan da igual aportazioa, ideia jarri bai, lineak eta ritmoak etara, baina bai apur bat struktura bat jarri, abestixan. Bai, eta egia nik banekala gogoa zerbait gogorxo edo iteko, beti bakarrik ibili naiz akustikoan eta banekan gogoa nik ere elektrika hartu eta kantuai beste giro bat ematekoa, eta egia da daiekin dituen konponketakin hori erreztu duela, eta azkenean aurretik definitu gabe zeon arren, daien ibilbideagatik nahiko jakina zen pixkat hortik jungo ziala kantuak. Azkenean, kantua beria dira, batzuk aspaldikoa dira, oso barneratuta dako, orduan beak badaki kantu bakoitza momentu bakoitzen zer eskatzen dauen, eta gero badako habilidade hori, moldatzeko ahotsa momentu bakoitzera. Gitarrek funtsezko pisua dute kantuetan. Soinu ezberdinak bilatu dituzte amplifikadore eta pedal ezberdinekin jolasean. Gitarra poperoak badira, ambientalak ere, bai eta zikin eta distortsionatuak. Bai, egia horre lan handia indula Ikerrek gitarra soinu ezberdinak bilatzen, eta lan handia baita ere nik batzutan buruan neukin nezakena ulertzen edo, ze nik esaten zikinagoa, ez zikinagoa, baina askotan nik ere esperientzi faltak edo etzian uzten ondo deskribitzen ze bilatzen nu, baina egia da lan handia indula batez ere horri igual Ikerrek soinu ezberdina bilatzen, gero estudioan baita ere Inigo Irazokikin ibili ginen, soinu ezberdinak probatzen, ampli ezberdinak, pedal ezberdinak, bertan txeskanabeak. Eta egia esan variedade handia daula esango nuke. Saiatu gara alde batetik, bere gitarra ritmikoak egoten, baina bai ambientia sortzen. Eta beste bakoitzari bere ambientiak emuten, eta neukagun erraminta aldan danak erabiltzen, abestian ondo sartzen bazian bentsat, isa dakiten dana egiten. Nik lehen solo asko egiten latzenen, potenkinen, eta asko hanek behak bultzatuta hor solo baten bida. Eta gero eta gutxi egiten eben, eta gero eta zentzu gutxi topatzen hotzan, baina kantu honetan topau dut zerbait esateko musikiakin, eta animau naiz soluak eta egera, eta uste dut ondo garatu. Batzuk dira, bastante dira estudioan bertan improvisauta, eta alde hortatik gustora gatu naiz, uste dut politia gatu da. Azkenean da hori, terreno bat edo base bat jarri, base ritmiko bat, eta bai dago leku desente, espazio desente sartzeko moldaketa, gitarra arreglo asko, eta hori, hanen gitarra akustiko horrek jantziko ditun beste gitarra mota asko, Erregaia diskoa bera herriko Atala estudioetan grabatzen da, Inigo Irazoki soinu teknikariaren gidaritzapean. Kantuak era analogikoan grabatzen dira, taldekide guztiak batera joz estudioko sesioetan.
Nik uste kantuak nahiko itxita zeuden, guk maketa ja eraman genituen nahiko itxita, baina Inigok asko aportatu diguna izan dela soinu aldetik, askotan kanta bat grabatzeako garaian, nahi izate zion probatu beste gitarra honekin, edo igual pedala sartuko jo, igual hobeto, edo gero mikro aldetik ere bai asko landu du grabatu aurretik ahotsak ze mikro erabili, eta asko bilatu dula soinu hori ondo harrapatzea, eta gero islatzia guk zuzenean joko genuken soinu hori grabatuta gelditzea. Dano batera jotzian, faiotxoak edo, igual, zeuretako errepikatu nahiko zenuke, beste toma batein, baina, orokorrian toma ondo joan da, orduan faiotxo hori hor geratuko da, baina, azkenean asumitzen dian faiotxoa dira, eta beldur horrekin igual joan ginen, baina egisa esan bukaerako emaitzak oso guztara ditu gara, eta pena merezi izan dago formatu hortan grabatzea. Niri horrek, azken aldixan asko arduratu doz, asko fijaunez asunto horretan, zenbat kargau kantu bat ala zenbat ez, eta entzun da neukan, musikari handixe hiri esaten gauza jarri baina gauza kendu indiala, eta saiatu gara biharrezkoa zena sartzen eta beste dana kanpora jareten, eta alde hortatik kantu batzutan, sartuko nebela gauza gitxu hau, generalian uste dut ondo osatuta dagoela. Ez duzuan atzenean danok taldean jotzea, igual manteniken dau talde kutsu hori, atzenean batera joten gaitzenan lokalian. Goitzeketanik aurretik grabauta daukagun biso batera, esaron ez duen atzenengo dizka hola grauen, bisok leku berdinean joten, eta nik uste dut egokisa ala, eta musika ontarako egokisa pentsau isakun, eta nik ondo ikusi dut. Damua kantua izan zen disko honetako lehen aurrerapen singela. Kantu azkar eta melodikoa da, biharamunek ekartzen duten damuaren ingurukoa. Damua kantua idatzi nunean esango nuke buruan ez nekalaniko haindikan, oaintxe bertan irudiak eta sare sozialak eta hartu duen indar hori guztia, ni gehiago nebilen parrandatarako eta nola prestatze ginean edo nola kezkatze gintun baita ere irudiak eta gero igandetako damu horieta zainitzen, Eta egia da nik esango nuke bain beste zentzu bat hartu dula eta lehen esan dituten sare sozialan eta horre guztian inguruko kantu bat izan daitekela. Eta, nik uste presentzia handi hartze duela Ikerren gitarrak, bada horren solo joku bat, eta hoxe da, damua. Nik uste dut hor bigarren agotza puntua eta gitarria bera dela, Da galako elkarrizketa bat moan agotza eta gitarrian artean. Eta hori kostauzan zeni, ja piti bat agresibidade hori nik uste dut nahiko galdutan eukala, eta hanek piti bat txintxau bidar izan bazkan. Potenkin garaitako piti bat aktitude hori eta ingar hori eta energia hori taratera, eta gisa esan berotzen dut eta uste dut desente gatu ala. Erregaia diskoko hitzetan, Ane Arrutiren kezkak eta obsesio txikiak azaltzen dira. Lehenik musika sortzen du Anek, eta gero datoz letrak. Musikak iradokitzen du, letrak nondik nora joan behar diren. Normalian konposatzeako garaian beti lehenu etortzen zait melodia edo
edo gitarran doinua, edo ez dakit riff bat, eta gero, normalean gero jartzen naiz letrak idazten, eta da gauza bat gehienak kostatu zaitena esango nuke letrak idaztia, eta orduan ez zait iruditzen letrak baldintzatu nik musika, gehiago igual musikak letrak. Esan duzun bezala 10-8 nik idatzitakoa dira, eta badaude bi Jon Garmendia idazleak idatzitakoak. Kuriosidade moduan bat izan zen txio bat, berak idatzi zuen txio bat Twitterren, eta bestia da egunkariko zutabe bat, eta hoxe, etzian eskatutakoak izan zen, zerbait berezia ikusi nien, eta egia esan kantuakin ondoren esan nion behai, eta posik hartu zituen, eta eskerrak, bestela bi kantu gutxi izango ziar. Orokorrian hartuta nire kezkak eta obsesio txikiak, konturatu naiz ideia batzuk errepikatzea dela kantu ezberdinetan, Azala eta Mamian kontzeptu hori, kanpotik ematen den irudia, barruakin ez dijoala bat askotan, irudiak dakan garrantzia, irudiak, itxurakeriak, eta hori bada pixkat errepikatzeana. Eta bai, gero badaude, ez dakit harremanetan sortzeian arazotxuan inguruan, edo barruko kezkak eta obsesio txikiak. Diseinu ederrean jantzita dator taldearen debuteko diskoa. Iñaki Landa artistak egin du diseinua, eta artelanak ongi erakusten du barnean topatuko dena. Iñaki Landa aspaldiko laguna da, gugen Bilbon elkarrekin bizi izan ginen pixua konpartitu genuen. Bi diseinatzaile zeuden eta horietako batek intzian bere garaian Arrutiko Intxaurraken maketako portada. Eta Iñakikin pendientenekan zerbait eta proposatu nion, eta egia da beretzako lehenengo disko batentzako lana izan dela. Liburu asko ilustratu ditu, eta oso pozik hartu zuen, eta egia esan gu oso guztua gehatu geha indun lan puxkakin, ze ez da portada bakarrik, barruko diseinua eta dana, eta oso pozik gehatu geha bere lanakin. Behai pasan izkion kantu batzuk maketa pasan nion, behai ze inspiratze zion, eta hortik tiraka usteten sortu zula behak kean irudi hori eta desertua, eta egia esan bere proposamena izan da laurokola saltzia portadan, eta gustatu zaigu, egia esan arpegia tapatuta komodo sentitzen gara. Ane Arrutirekin batera musikari arituak elkartu dira Keia taldean. Latzen, Sharon Stoner edota Potenkin bezalako taldeetan aritutakoak dira, Iker, Egoitz eta Inigo. 20 urteko musika bidea dute bizkarrean. Hala ere, hasi berrien ilusioz ari dira Keia taldean. Hori ezin utzi. Hori atzenean bizitzan konstante bat izan bida. Atzenengo 20 geisha, 18 urte neukanetik zahati eta jarraituko, goguakin eta ilusinuakin. Zuertau da, holaxe, kasualidade diferentiak izan dira, eta uste dut politia dela, hanekin lan haitia, Inigoekin da Egoitzekin baita lan haitia, zeurak beti oso gertuko jentia izan dira, eta Egoitzekin bai eukiot proiektua, baina Inigoekin nahi ez, eta musikari mundisa dira, eta egiz esan elementu diferente asko dira, niretako niko erakargarritxak dira, eta oso guztoran hau. Erdeaz esaten da moan, hasta que el cuerpo aguante, gure ilusioa hori izaten da, proiektu ezberdinan parte hartzeko aukera eukiazkeo dudabarik sartu, batez ere holako proiektu erakargarri baten aukera eukiezkero, eta holaxe jarraituko aldun bitartean bintzat. Lehen diskoa zuzenean jotzeko gogoa du Keia taldeak orain. Hori dute erronka eta asmo nagusia, toki bat egitea agertokietan. Era berean, kantu berriak sortzen jarraitzen dute entsegu lokalean.
zuzeneko emanaldiak indartu asmoz. Egia, zigea guainen zuzenekoakin, eta hor gabiltza guztua, ikasten batez ere ni, bestiak ja sultoago dabiltza, baina niretzat egia da ikaste prozesu total badala, gozatzen baita ere, eta aurra behirare badazkau kontzertu batzuk, guainen apirila, maiatza, ekaina, beste lau bat badazkau, eta nahi genuke hortan jarraitu. Egia da, guk badakigu talde berria gehala, eta bidea itia ez dela hain erresa, baina guztua gaude da honakin, eta hortan jarraituko dugu. Eta bitartean, azkenean horrek ematei zuaitzaki bat saiatzen jarraitzeko, motivazio bat, kantu berriakin jarraitzeko, eta hortan gabiltza. Oin gure intentzioa gehien bat da abesti barrixak etaratea, baina igual zuzenekoak apur bat refortzaileko. Diskoko abestixo bakarrik jota motz geraketan da, eta aproba ditza hor ikusten. Oin arte jarraitu dune metodologia berdinekin, hanek idea badako, abestixan eskeletua eta gu jazten gabitz. Momentu zola gabitz gero ikusiko. Eskua sartzen intxikoskun edo hola jarraiteko nik ikusiko.